etorri naiz oso... zu juten zea, lehenengo egunean, hemen esaten dizute. No te hagas amigo de nadie, no le prometas nada a nadie. Ez egin promesarik, ez egin eserrez. Eta azkenean, lehenengo egunean, zu juten zea taper, manzana, eta tal. Baina, eitzen dezu, kaixo, egunon, tal, ez? Eta gero, umetxuak etortzen dira, te roban una naranja, ladies, yo creo que neri ya me habían pedido. Zortziretan sartzen gea furgonetan, da joten gea ara, sukaldia beste leku batetan dago. Da itxen dezu denetikan, garbitu, janaria pres, tanda batetan ofiziala juten diak 4. Gu sartzen gea telefono gabe. Ezin egon jendiakin. Jendia etortzen bada barrura ero zeo zer, ume bat hartzen badezu ero, ez da posible, guk ezin dugu barruan egon. Oso gogorra, egun batetan, hondartza batea joan ginen atzaldian, arratsaldean juten ginen. Da, isla oso politxa da, juteko, oporretan juteko da oso politxa, zuk ez dezu ikusten horre gauzak. Eta joan ginen hondartza batea, da etorri behiratu, da zan dana, jendia iristen da gabian, pateran, da jaitzitzen dira eta ospa. Da nik uste ginen, zapatia, txikila, kaundila, kulpa bai gudakago, ez? Europa dena gea. Guk ez dugu ematen soluzioa. Bueno, zeu zein behar da, ez? Da oso importantia da, zuek laguntzia, hau ez azteko jendia, horre jende hor dagoela, ez? Orduan, gu behar dugu, zaporen bazkideak eitxea. Ez dakit, 5 eurokin, 10 eurokin, zaporeak.eus, da sartzen za, da han jartzen da. Egin zaitez bazkidea, da han jartzen da dana. Baina behar dugu dirua. Batzutan etortzen da diru pila bat, baina zuk ez dakizu datorren hilean eukiko dezu ala ez, da zenbat jente eukiko dezu. Da, taperrak nola diak. Tilistak eta rosa, igual, ez? Taperrak dira gutxi gora bera hemen... Txikiak, horrek metalakoak, baina gitxiago, Bai, aztian bi egun, ematen dugu bat oliaskua eta beste bat aragila pikatua. Bestela, bakarrik igual garbantzuak, 2 sako patatak, da kipula eta punto, eta jazta. Da gero dakazu fruta bat, erdi zati bat pan de pita, han itxen dugu bai. Eta listo, baina batzutan gu beti begiratzen. Hemen bazkaria da horko lan, ez? Guk jaula batetan sartuta, eta berak ere. Eta dena begiratzen, ez da iritsiko. Oso gogorra.